Dakizuen bezala, Euskararen eguna asteartean abenduaren 3 da, baina ikastolan jaieguna dugunez gaur raiga ospatzen. Euskara munduko 6.000 hizkuntzetako bat da, baina gaur egun hizkuntzak desagertzen ari dira abiada bizian. Adituek diotenez, 21. mendean hiztun gutxi dituzten hizkuntza asko desagertuko dira. Egun, 2.400 hizkuntza daude galtzeko arriskuan, eta euskara zerrenda horretan dago. Zalantzarik gabe, hizkuntza guztiak garrantzitsuak dira herrien kulturaren gordailu direlako. Horregatik, ahalegin berezia egin behar dugu arriskuan dauden hizkuntzak babestu eta ez galtzeko. Eta nola ez, gure hizkuntza, euskara, babestu eta ez galtzeko. Horregatik ospatzen dugu nazioarteko euskararen eguna munduko txoko askotan. Baina, dakizue zergatik ospatzen den abenduaren 3an? Euskararen eguna abenduaren 3an ospatzea guztiz lotuta dago Xabierko Frantzisko deunarekin. Xabierko Frantzisko Asian hil zen 1552ko abenduaren 3an. Eta kondairak dioenez, hil aurreko azken hitzak bere ama hizkuntzan izan ziren. Hau da, euskaraz. Lehenengo euskararen eguna Lapurdin, Behe Nafarroan eta Zuberoan ospatu zen. Eta ordutik aurrera beti egin izan da. Eta ez Euskal Herrian bakarrik, baita munduko txoko askotan ere. Gainera, dakizue abenduaren 3an nork egiten dituen urteak? Argitxok 75 urte beteko ditu aurten.